Heldu zitzaidanean proposamena heldu zitzaidan ja testu batekin, pixkat nire prozesua izan da Mariaren alderantzizkoa, ez? Behin ja testua edukita, zelan gorpuztu bakarrizketa bat, da nire lehenengo bakarrizketa egia esan, eta gainera, hori ez, nahi genuen pixkat stand-up formatutik kanpo egotea, izatea antzerki bat eta gorpuzta pertsonai hori. Eta hasieratik izan da esperientzia polita egia esan, irakurri nuenean testua iruditu zitzaidan Mariaren kasuan bezala oso hurbiletik bizitzen nuen testu bat zela, eta evidentemente niretik ere badaukala egindako gorpuzkera horrek, baina badela kasu berdina ere bai, karikatura bat, ez dela berez ni, baina berez horrekin gorpuztu nahi nuena pixkatzen, testu honekin ni sentitu baldin naiz identifikatuta seguruenik edo zein emakume gazte euskaldun sentitu daitekeela puntu batera arte dituenak, zenbait ezaugarri sentitu daitekeela identifikatuta bebai, eta berez helburua dela bebai, hausnarketa bat egitea, baina ondo pasatzearen bidez eta humorearen bidez dela, herramienta potente bat gustatzen zaiguna erabiltzea.